garbitxuari eta onak danak dionak danak dionak danak dionak astotik doiesenak danak dionak danak dionak bidetik doiesenak danak dionak danak dionak danak Naiz irratian, bigarren kafea. Kafea badaukagu, lanparatxoa piztu dugu, eta pres gaude saio hasteko. Ongi etorriak bigarren kafearen irakurketa klubera. Asteazkenak musika doinuekin goxatzen ditugu, eta ostegunak arte estenikoekin, baina gaur aipamen berezia egin nahi diogu literaturari. Izan ere, gaurko egunez zendu zen Txillardegi 2012an. Eta beste efemerideak begiratzen hasita mundu osoko idazle asko jaio edo hil ziren gaurko egunez. Bideiatuko dugu hitzen eta uhinen bitartez? Nondik hasi nahi duzu, Ba, adibidez, Japoniatik. Gaurko egunez jaio zen Yukio Mishima idazlea Tokion eleberrigile bikain izateaz gain no izeneko Japoniako antzerki tradizionalaren berritzailea ere izan zen. Eleberrietan gaztaroan ezagutu zuen Japoniako gizartea islatu zuen eta sexualitatea, heriotza eta aldaketa politikoa dituzte ardatz. 3 aldiz hautagai izan zen literaturako Nobel saria jasotzeko. Oso kontserbatzailea izan zen, eta Tatenokai, ezkutaren elkartea, sekta sortu zuen, antzinako samuraien etikan oinarritua. Japoniako betiko balioak utzi eta mendebaletik gero eta hurbilago zegoelakoan bere burua hil zuen, harakiria eginda. Hil aurretik Jiseinoku bat irakurri zuen, hau da, nork bere buruari idatzitako poema bat, heriotzaren ordua hurbiltzen denean. Nuen espero hain tristea izango zenik. Bueno, idazle zalda ezakegu, aukeratu beste herrialde bat. Ingalaterra. Ba, gaurko egun eziltzen Lewis Carroll, matematikari, argazkilari eta idazle britainiarra. Berak idatzi zuen mundu osoan ezaguna den Alice's Adventures in Wonderland. Aliceren abenturak lurralde miresgarrian. Gustatzen zaizu Chet Baker, Jo, zain nago.
Baina, Oiana, horire pixka tristea da, Zatik? Badagoelako eztabaidatxo bat. Liburu hori idazteko 6 urteko Alice Liddell izeneko neskato batean oinarritu zen, eta beti egon da hor zurrumurrua. Adingabeak gehiagik gustatzen ote zitzaizkion. Beti da, oze. Bueno, beste idazle bat aipatuko dugu. Ze iruditzen adibidez, Amerikako estatu batuetara jotzen badugu. Oh, Amerika. Color me America, red, white, and blue. But I see red when evil speaks, spilling red blood on our streets, and I feel blue. Goazen, gaurko egunez jaio zen Jon Dos Passos idazle eta margolari estatu batuarra, lehen mundu gerraren ondoko belaunaldi galdua taldeko idazle nagusietakoa da. Haren lehen liburua Three Soldiers, 3 soldadu, gerraren aurkako eleberri xamina da. Europan kazetari lanetan jarduntzuen, bidaietan ikusitako gauzek eragin handi izan zuten, noski bere obran, Sakoren eta Panzetiren erio zigorrak liburuak areagotu zuen, Dos Passosen estatu batuekiko jarrera kritikoa. Amerikako estatu batuetan hiltzen, baina frantsesa zena naiz nin. Bere ere gaurko egunez hiltzen. Psikoanalisiaren, erotismoaren eta surrealismoaren eragina nabarmena da bere lanetan. Ezaguna da, berak idatzitako Venuseko Delta liburua. Aberats anonimo baten enkarguz atalka idatzitako narrazio erotikoen bilduma. Bertan, sexuariketan aritzen diren gorputzen mugimenduak zehaztasun osoz azaltzen ditu. À le diable au cœur, la douleur assassine. Anaïs, Anaïs, infiniment féminine. Anaïs, à le diable au cœur, la douleur assassine. Anaïs, Anaïs. J'ai fui. Bueno, eta ziruditzen zaizue pixkat hurbiltzen bagoaz, esaterako Kataluniara. Gaurko egunez jaio zen Victor Balaguer, kataluniar politikari, kazetari eta idazle romantikoa izan zen, Renaissance kultur mugimenduaren bultzatzailetako bat izan genuen. Gehiago ere gerturatuko gara ados. Pierre Loti bezala ezagutzen dugun Julien Viot, gaurko egunez jaio zen 1850ean, Rocheforten. Marinel izandakoa Hendaian bizi izan zen urte askoz, eta bertan idatzi zuen 1887an ospe handia izan zuen Ramuntxo lana. Bertan, ordura arte landutako gaietan aldaketa garbia egin zuen, eta Ipar Euskal Herriko paisaietan kokatutako Gatxutxa eta Ramuntxoren arteko maitasun historia kontatu zuen. Aberriarekiko maitasuna duen pertsonaia da protagonista nagusia, etorkizun hobe baten bila beste herrialde batera joan zena, hau da, erbestera joan zena. Eta erbestera kondenaturik egon zen gaur bere heriotzaren 9. urteurrena betetzen den Jose Luis Alvarez enparantza, Txillardegi. 1977an Donostiara bizitzera bueltatu aurretik bere azken geltokia Pierre Lotiren etxe izandako Hendaia izan zen. Kontatzen historia, zaila da ulertzea, bestearen egia, baina kantatu nahi dut, zapalduen olerkia, estalita duten, samin guztia, oe gutxei, amaren malkoei, lapurtzan di. Eta gure irakurketak klub hontara literaturaz guk baino askoz gehiago dakien pertsona etorriko da. Literatur gilea, poeta eta gure gonbidatu luxuzko horietako Igor Estankona, Itxaro Bordaren hitzak ekarriko dizkigu berak. Azkenean, lignina usain hartuko dugu gure laborategiak. Baina usain hori gustatzen zaigu, kafearena bezelaxe. Bueno, arte estenikoen gonbidatuek agian infusioaren usaina nahiago. Nor dator gaur? Erika Olaizola, aktore eta sortzailea. Txikitatik entzuten, zer izan behar garen, indarrez inposatuz, zer maitatu behar den, baina kantatu nahi dut, zapal
Ba, zera esango dizuegu, udagoneko pres garela kontatu beharreko guztia, aurreratu dizuegu, baino kontatzen oraintxe hasiko gara. Urtarriak 14 ditu gaur, eta bigarren kafeak 130. Osteguna da, ongi etorri gurera. Zuekin, Oiana Maritorena, genbe gure izar, aktore, dantzari eta dena. Atxaleon. Dantza ondo egingo du. Aspaldi dantza egiteko aukerarik ez bada ere, baina egingo du. Goiu ere zeiz Arandia, Arratxaldeon. Arratxaldeon, familia. Beyoncé! Izketan ari zaizuen hau inigo, Asensio Lurbide eta gaur egun 30, bigarren kafeak pres gara arratsaldeko 4:18 minutu, hemen txegara, bigarren kafean zuekin gozatzeko prest. Eta gure estankonarenera jo aurretik, edo arekin aritu aurretik noski guk maite duten tarteari heldu behar diogu. Gozo gainera. Prestatu zuzuela edo nahi duzu niastea. Hasi. Ba, niko juriko ondo esan duen bezala maite dut Chet Baker. Baina lehen ez dakit oso ziur Chet Baker entzun dugun ala ez, eta bazpade, esan dut. Baina Gero zetorren, hori da. Horari ziren, pianon eta kontrabajoan. Presi gabe hasi nahi genuen. Eta nik korrika. Eta zu hor... Ja, pixkate aceleratuz. Chet Baker handia maite dut eta askotan saiontan uste dut aipatu dugula. Hau Parisen egindako zuzenekoa eta Chet Imperis izeneko diskatik gainera, honen bertsio remasterizatua 2020 urtean reeditatu zuten. Ez da egite, jazz zaharrarekin egiten diren remasterizazio eta saltsa guzti hauek askorako balio duten zahar giroa duen sonidora ere oso da ederra. Baina The Girl from Greenland entzuten ari gara, Chet Baker, ondia. Eta zure maite dut azin doiana. Bueno, ez dakit, nik uste murgildu gara liburu, hitz eta mundu horretan, eta horra joko dut, ez naiz originala izango, baino nik maite ditut liburuak, eta batez ere liburu bat aurkitzen duzunean, harrapatzen zaituen liburu bat, horrek sortzen duen sentsazioa, ez? Sentsazioa etxera iritsi nahia, tartetxo bat eukitzeko zu goxo irakurtzen aritzeko, edo nik adioz udan ondartzan asko irakurtzen dut, eta momentu horiek, ez, nahi dituzunean, ai, emazio ondorain tartea daukat liburua irakurtzeko. Sentsazio hori izugarri gustatzen zaitu. Zuk esan duzu musikaren zahar giro hori ere, eta liburuen eskuetan liburu bat eukitzea, eta ligina edo balin badauka, ez? Zahartzea hori, eta esku ezberdinetatik pasaba da, nik uste are bereziagoa dela. Beraz, garbi geratu zaigu paperzalea zarela, ez zara liburu digitalen zalegia. Egia esan, ez. Nik badut lagun bat, behin utzi zidan liburu bat, tarte gauzten dizitea oso irakurritako izan da, eta irakurri hau edo beste hau, ez? Eta erosten zituenean, batzutan autodedikatoriak egiten zituen. Bazekilako urtempo de bueltan,
liburu horrekin topo egingo zuela, eta nahi zuela, bere iraganeko ni ark agurtzea. Eta oparitu zidan, eta jartzen zuen, ez dakin norentzako, ez dut bere izena esango, zure bizitzako udararik zoragarrienetako batean, eta bai, eta oso polita iruditzen zait liburuetan geratzen diren mezu, baina kasu honetan hori norberari egindako mezua. Ja, nik ez dut inoiz olakorik egin, egia da beste batek zuretzat ez, zeo zer idazten dunean liburua oso politia dela, baina norberarena begira. Bai, berezia, Ba, hortxe duzu. Eta goi hori zure maitu duta? Ba, nik baita liburukin jarraituko dut. Eta itzengo dugu beste egun baten honi buruz, eta mamia dauka, baina nik eskaini nahi diot nire maitu duta alas olvidadas edo alas olvidadas egitasmoari. Biltzen dituzte liburuak kartzeletan dauden emakumei bidaltzeko, eta, bueno, proiektua da, zukartzen dezula zure liburu bat, idatzi behar dezu dedikatoria bat, hori da zinbestekoa, eta dedikatoria idatzita bidaltzen dezu, eta beraiek banatzen dituzte kartzeletako emakumei, eta proiektua bera oso polita da, baina gainera badaukate, beraien sare sozialetan, Instagramen adibidez, dedikatorien argazkia jartzen dituzte. Jartzen dute ze liburu, den eta dedikatoria. Eta daude, bueno, izugarrizko polita dia batzuke. Ba, heldu behar diogu gai horri goiuri. Oso gai polita. Ba, harrapatu bazaituztegu libururen bat amaitzen eta hor txisku artean eta irratia piztuta eta nahi baduzue behintzat orrialdea bukatzeko edo atala bukatzeko tartetxo bat, Chet Baker handiarekin utziko zaituztegu beste tartetxo batean rondet honekin horrela abiatu zen Parisko Chet Bakerren kontzertu handietako bat. Gure sarrerako ibilbide literario hortan bezalaxe hurbiltzen joan beharko dugu. Ez karain urrun Parisen ari gara Chet Baker handia entzuten, baina beste emakume handi bat entzun behar dugu jarraian, eta oso entzunaldi motza izango da, Eneritz Furiakek Emadan izeneko diska berriaren aurrerapen kantu atera duelako, eta entzun adi-adi, ez dugu zapalduko hitzekin, ze 50 segunduko gauza zoragarria da. Maidan pilu labate hanatzeria nire baitan sartu dunet
medizina txandaleza kasatza gaixodun plurala nien haun bakara fabrikazio sistematikat zentzu zer duhon. Seiak eta barkatu 4:27 minutu, orain bai bigarren kafea, erabat abiatzeko moduan gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratian, ez zaizue gertatzen igual, norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Ba, begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia da, problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo, aserrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naita, naiz irratiko gazetaria. Ze bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinara esaten baduzu, hau kaixo egunon, asierrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo, asierrasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Nik zautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasle hau, esate zion, Oh my god! a ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu, nire izena I am da. Bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan, goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Europako funtsen inguruan asko ari gara hitz egiten, azken aste luzetan. Mikel Otero gaur gure artean, egunon, Mikel. Funts berezi batzuk sortu dituela, hau da, Europar Batasuna funtzionatzen du normalean Europar aurrekontuekin, eta horiek 6 urtetarako izaten dira, baina nonbait ulertuta sartu garen COVID-aren ostean, sartu garen krisi horrekin, estatu eta zonalde gehienek ez dutela bete baitan aukera nahikorik izango berreskuratze ekonomikoari aurre egiteko, aparteko mekanismo bat bideratzea edo mai gaineratzea erabaki zuten. Kasta egiteke da, azkenean Europako funts hauek baldintza batzuen pean etortzea, eta baldintza horiek segun eta nolakoak diren, gerta diteke azkenean, gizartearentzako edo gizartearen zati handi batentzako kalteak onurak baino gehiago izatea. Guk esaten duguna da, orain arte izan dugula parez pare edo gure aurrean jokoa ireki nahi izan ez duen gobernu bat, ez da, gobernantza eredu zaharkitu batekin, non hau ikusi duen besteaien izagide karamelu poltsaren metafora erabiltzen duen, eskotan aurrek karamelu poltsa bat dute, eta horrekin nola baitere jokatu, ez da, nerea da, eta zuet, neri begira egon behar duzu, ez da. Eta hori, azkenean erabili du egiteko modu hori, oposizioa kanpoan usteko asmon harmenarekin, baina oso oposizioa batarek, azkenean orokorrean herritarrak ez da ikusi ditugu. Hasieratik esan genuen, hemen subiran dutezun arazo larriaren aurrean topatzen genuela gure burua, eta hori zela besteak beste arrazoi bat gehiago prozesu guzti hau herri eriketatzat hartzeko, ez da? Kontutan hartu behar da, Europak egin duena da, orain arte banaketa bat estatukoa, eta gero estatuen barne mailako banaketa hori, hiriburu bakoitzeko, estatu hiriburu bakoitzeko eskuetan uzten du, ez da?
Eta gortu beharko dugu, noski, aipatu duta, duela minututxo batzuk bazetorrela eta hemen zegoen gurekin, baina tira, guk ere bestelako tarteak egin behar genituen bigarren kafean. Igor Estankona, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zara? Ondo, eskerrik asko. Urtea behar bezala hasi duzu? Bai, polito. Polito. Ba, aurreratu dugu gaur Itxaro Bordaren hitzetatik hariko garela zurekin. Bai, irakurri dute Itxaro Bordaren Abaro, Balea Zurian, egia esan Balea Zuria fuerte dabil, poesiari dagokionez, eta, bueno, nire proposamena hori da, baina egingo dugu disekzio pizka bat. Aha. 20. mendeko poesia kaileretan Koldo Izagirrek eman zuen Itxaro Bordaren soslaia. Izagirrek dio, Bordak bere gain hartzen ditu. Poeta orok eritasun gisa pairatu behar duen izaera minberarekin batera, emetasunaren kontzientzia eta Euskal Herria alienatu batenganako hastio kritikoa. Iparraldeko egoera soziopolitiko eta linguistikoaren etsipengarria, nitasun atzar eta aldi berean kolpatu batean txertatzen da. Honen bestez, poemek izurtzen duten goibeltasuna konformismoa inarrosteko modu berezi bat baino ez da. Aurrera doa Izagirre eta dio, errealitate arruntenean finkatuta izanak on besterik ez dakarkio Itxaro Bordaren poemagintzari. Gaz malko eragileen artean egiten du maitearen galde. Eta betiereko lelo erretorikoa izan zitekeena, egunerokotasun gordinean kokatzen baldin badigu, eztintasunak eta bortizkeriak elkar elikatzen duten plastizitate dramatiko batean. Arrazoia dauka Izagirrek, guk geuk ere ikusi dugu ertzainaken letretan. Karrika zurpail desolatuetan haizea altxatzen. Abenidetako ostogabeko arbolen puntak makur. Eraziz, txoritraketxen gixara udaberri hilean. Molekuletan ilargiraino, airatzeko gogoa azten. Asten badire, asten baldin bazara, 2 minutu ero, herri mine. Eta Itxaro Bordak letra jarri dio Zaldi Bobori, Laudioko Danbari, Peio Zerbieleri, Sorotan Beleri, Maio Jenarti, Hemendik Ati, Pierpol Bersaitzi, Inuni, Lertxundiri, Olatzu Gaztiri. Itzela da bere etorria. Ia konturatu barik, geratu zaigu bere marka. Eta ara non, musikaduna inbeste poesia egiten duen Itxaro Bordak ekarri digun orain, poema liburu hau, Abaro, Balea Zuria, 2020, liburu baitezpadako horietako bat. Eguna altxatu da azkenean, neguko solstizioaren bezperan, distira bakarrean, argi begiak zabalduz, iparretik, egotik, izadiaren 4 hegaletatik. Kiskaildoaz gorputzak, damuz, erruz, lazerrez, aritz biluzien sustraiakituetan bihurdika, sutan daukat garuna, zugan. Errefuxiateak hartzen ditu Izpide liburuaren hastapen horrietan Itxaro Bordak. Ez da gaur egungo Europako zuritasunaren irla grekoetan gehien entzuten den esaldia ongilin, kalos irtate. Baina Itxaro Bordak zikoitzen kontra idatzi du Abaro. Dena ematen ez dutenen kontra, besoak zabaten ez dituztenen kontra. Poemek ere, ez du hartzen dute irakurlea, eskatzen diote konpromisoa hizkuntzekin, esamoldeekin, irudi arean nahasiekin. Itxaro Bordaren idazkera delako esan dezagun bidenabar, ilunpe fresko bat atseden hartzeko ortodoxiatik, desintoxikatzeko hainbeste gatzbakotasunetik. Horregatik Itxaro zaleok liburu hau disfrutatu egingo dugu eta gainontzekoek agian baita ere. Nornahi non nahi esertzen da eskubide osoz.
Hasierako poemek kokatze poemak dudite, kontemplazio poemak, sexu poemak, sentipenen arragoa. Bordak dio. Besoak zabalik ohe handiegian etzaten naiz, Antonioniren filmaren batean bezala, Esteiari. Esteiariak baina egiten du apurka gai sozialetara. Munduari diotxo darabilen intimidazio, gerra, krudelkeria, laido hori guztia estela zilegi, estela poesia. Malenkoniatxu ere jarri da gero eta mundakatik Bartzelonan barru egin du eta liburua daroa lerro motzen puruz, arnasa luzeko poema ederretan barna arginetaraino. Non lagunak dituen zain, lorratzik utzi ezin den eterrean. Ez dugu deus galtzekorik, motxila astunegiek lertzen gaituzte. Aizelatzek gure desioa birrintzen dute, amore matekotan gaude. Arren, arindu gaitezen, lurreko hautsetan oina luza, eta ez dezagun atzikutz. Non egiten du abaro irakurleak beraz, ardien gizan. Itxaro Bordaren abaro honetan behintzat inon gutxi. Poemario hau zabalik dago ukabilaren antzera. Promesa bat da, eta promesa hori da kontraste poetiko batekin errealitatea azal daitekeela. Adibidez, kareharrizko zerumugak, egunerokotasun kaltzikoen iragarpenak, begiran nagokizu, han, txioak, zaunkak, kroak, kukurrukuak, eta hiri bilduaren azantz, garatza. Abaro irakur daiteke bere horretan, edo kondentsazio moduan, sentsazio baten antzera. Itxaro Bordak beti utziko dizu ate bat zabalik, hiltze gori bat zeinari oratu, ambiguetate bat eramangarria. Uste dut igartzen zaidala maite dut Itxaro Borda, hitz bakoitza liberazio bat dela gogorarazten didalako. Eta hitz bakoitza liberazio bat bailitzan Igor Estankonak agur esaten du isil, bere estilo hauxe da, eta alaxe dator eta alaxe badoa. Mila esker, Estankona datorren arte. Zuei, hurrengor arte. Eskerrik asko. Eta Itxaro Bordaren hitzetan egindako bidaia hau goxatzeko, guk bidaiare egin dugu, Islandiaraino eta sigurroz aukeratu dugu, eta otu zaigu justua zela, hitzik gabeko musika ere entzutea bigarren kafearen gaurko klub literario honetan.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gaurko egunez 1928an jaio zen Alain Toussaint. Ez dakit, abizena frantziarra dugu juri, baina New Orleansen, Louisiana jaio zen, ahoskera denetarik entzungo zuen bere ibilbidean ez. Bueno, baina New Orleanseko auzorik ezagunera The French Quarter da. Horregatik, han frantzesez ondo oskatuko zuten, baina gero estatu batuetatik barrena, ez? Aldatuko zen, haren ahoskera. Piano jole, konposatzaile, abeslari eta ekoizlea. New Orleansgo soul eta rhythm and blues estiloko sortzaile onenetakoa eta geldigorra ezin musikarik egin eta sortu gabe aritu. Askorentzat ez da infigura ezaguna, baina haren musika entzun eta aurpegi ikusterakoan ikuste errexago identifikatzen dugula, ez? Eta badakizu nola hasi zen musikan? Gure Alen maitea? Ez? Bere arrebari oparitu zioten piano bat. Eta behak esan zuen, haizu. Hau neire interesatzen zait. Baina bere gurasoek arreba apuntatu zuten bakarri klaseta. Orduan pianoa zan arrebantzat eta gaina klaseak baita arrebantzat bakarrik. Eta orduan behak esan zuen, nik jo nahi dut, eta ez baia zuen hemen musika eskola eramaten, ni nire burua irakutsiko jot. Eta horrela hasi izan 10 urterekin. Zen makina. Alaxe abiatu zen, 40ko hamarkadan, 50ko hamarkadan, 48an zituen 10 urte, baina handik urte gutxitera 60ko hamarkada iritsi zen, eta dagoeneko Irma Thomasekin, Lee Dorseyrekin edo Aaron Nevilleekin aritu zen, eta 60ko hamarkadan dagoeneko iritsi ziren Matters, Dr. John, Robert Palmer, Willie DeVille, Solomon Burke eta horrelako artistak. Bada kantu bat berezik ezaguna eta jende askok bertsinatu duena, eta da Fortune Tellers, ez da entzuten ari garen kantu hau, Southern Nights diskotik hartu duguna, baina asko izan dira, Fortune Tellers heldu diotenak. Eta jende askori pasako zaio Itxaro Bordarekin bezala. Fortune Tellers entzun duzula eta ez dakizula berea dela. Eta Itxaro Bordarekin, igorre kontatu egun bezala, abesti asko idatzi ditu, eta askotan ez dakigu letra horiek Itxarorenak izan direla. As he slowly walked by, the weeping willow would cry for mystery, like this and then here, the in the tree. Eta esan bezala asko izan dira hori egin dutenak, baina tartean The Who, The Searchers, The Hollies, edo The Rolling Stones. Wow. Went to the fortune teller, had my fortune read. I didn't know what to tell her, I had a dizzy feeling in my head. Then she took a look at my phone. She said, "Sonny, you feel kind of warm." She looked into a crystal ball and said, "You're in love." I said, "I couldn't that be so? I'm not passion with the girls I know." She said, "When the next one arrives, you'll be looking into her eyes." Eta noski, aurpegia jartzeko esan dizuegu ze badu, Alain Toussaintek, garai batetik aurrera gainera, olako hainbat jenderen antza. Aurpegi zintzoa dauka. Badu Albert Einsteinen toke bat, urteekin, badu Bill Cosbyren toke bat, baina estilo musikaletan ere zabaldu zituen bere egoak edo beste artista batzuekin elkarlanak egin zituen, eta, 2006an Elvis Costellorekin LP bat grabatu zuen, eta The River in Reverse horrek suposatu zuen, ez publiko berrietara, beste jende batzuen gana hurbildu, eta jendea konturatzea, ostras, tipo hau haundia da, ba. On Your Way Down, da
Elvis Costellorekin grabatu zuen The River in Reverse, diskoren irekiera kantua, hasierako kantua. Sunrise, sunset, since the beginning, it hasn't changed yet. People fly, begin to lose sight. You can't see very clearly when you're in flight. Eta New Orleansetik abiatu, baina nahi baino gertuago amaitu zen, Tusanen bidea. New Orleansetik alde egin zuen 2005an Katrinak iria txikitu zuenean, tamalez. Eta orduan hasi zen Nueva Yorketik bere ibilbidea. Eta Nueva Yorketik mundu osora, ezakit, hemen handik milaka eta milaka kilometrotara ere zaleak bazituen eta baditu. Eta Madriden, Lara Antzokian kontzertu bat eman ostean, zendu zen, 77 urterekin. Kontzertua amaitu, kontzertutik atera, eta hotelera bidean zioala bihotzeko batek eman zion, eta bertan galdu genuen. Egunen batean egin marko du ikerketa lan bat honen inguruan, Goiuri, ze ez da lehenengo aldia musikari baten ibilbidean murgiltzen garela, eta haren heriotza kontzertu baten ostean gaixotasun bat okertuta, bihotzekoak eman da. Esan beharra dago, 77 urte zituen, igandean Bilbon jo zuen, eta astelenean Madriden, ordu gutxi iren bueltan, eta agian, ez dakit, bere adinarekin, agian lan gehiegi, mugimendu gehiegi, ez dakit. Bai, egia gero badirela artistak ez, adin horrekin ikagarrizko sasoian ikus ditzakegunak, eta ez duenik horrelako beldurrek ematen, pentsa, Bruce Springsteenek 71 ditu, eta ikusten duzu holtzan, eta badirudi 40 urteko tipo bat. Baina, bada zerbait kontzertuaren ez dakit, gorakada hortan, emozioan, edo ez dakit, baina gertatu da, zoritxarrez nahi baino gehiagotan. Gaurko egunez jaio, eta Bilbon bere azken aurreneko gaua edo kontzertua eskenita, alantuzon zendu zen Madrilen, baina utzi zituen entzuten ari garenak bezalako kolaborazioak, The River in Reverse diska hori aipatu dizuegu, baina baditu bestelako asko eta berari omenaldi gisa Ripple hau zuzenean. Hemen Bill Kreutzmannekin, David Grismanekin, Peter Framptonekin, ikarradezko kuadrilla osatu zuten, Barry Miller ere antxe zen, Jorma McCaukonen. Ez esan nahi duen honek ez da inigo? Esan nahi duenek. Atzaipatu genuen saio bat Kolombiatik egin behar genuela, eta beste bat Riotik. Agian... New Orleansetik ere bai? New Orleansetik ere egin beharko dugu. If my words did glow with the gold of sunshine, and my tunes would play on the heart unstrung, would you hear my voice come through the music? Would you hold it near as it were your own, as I hand you down? The thoughts are broken, perhaps they're better, let my song, I don't know.
don't really care. Eta omenaldiak omenaldi, hemen ere ari ziren omenaldian Jerry Garciaren musika omentzeko elkartu baitziren zuzeneko honetan, Alan Tuso eta konpainia. Guk aurrera egingo dugu eta badugu gainera Leicester berriz ere literaturari heltzeko aitzakia. Never tossed, nowhere to go, reach out your hand. If your cup be empty, if your cup is full, let it be, let it be known. There is a fountain that was not made by the hands of men. No simple highway between the dawn and the dark of the night. If you should go, no one may follow. That path is for. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta Igor Estankona agurtuta ezin esan dezakigu literatura giroa guztiz baztertuko dugunik. Izan ere, eta lehen aipatu bezala, gaurko egunez 2012an hiltzen Jose Luis Alvarezen parantza, Txillardegi. Antiguan jaio zen, 1929an, Donostiar hizkuntzalari, idazle eta politikaria. Txillardegi izangoitiaz ezaguna zen, baina beste hainbat ere izan zituen, Igara, Arrizbikia Usako edo Larresoro. Donostiako Marianistas eskoletan 8 urterekin hasi zen ikasten eta bertan ez zuen euskara ikasteko aukerarik izan. 1958an heldu zion bide horri, sinisten baitzuen euskara zela euskaldunon aberria. Euskal hizkuntzalaritzaren arloan lan handia egin zuen beti, eta Euskara Batuaren aitzindarietako bat da. 30 liburu baino gehiago idatzi zituen, Euskal egunkari gehienetan hainbat artikulu eta saiakera ere egin dituelarik. Konprenitua izan ez zela esan genezake, eta gaur egun Euskal Literaturak duen lekua berari esker duela askori onartzea oraindik ere kostatzen zaie. Haren omenez egindako hainbat ekitaldietan alakoak esan dira Txillardegiri buruz. Euskal zaletasuna ulertzeko modu berri bat ekarri zuen, irekia, ez esentzialista, eta hizkuntza naziotasunaren erdigunean kokatu zuen nazioarteko pentsalariak gurera ekarriz. Euskararen batasunaren eragile eta bultzatzaile nagusietakoa izan zen. Euskarazko kultura moderno eta garaikidearen oinarriak jarri zituen, eta Europako moldeetara ekarri zuen euskal literatura Leturiaren egunkari ezkutua nobelarekin. Soziolinguistikan ikuspegi berritzailea txertatu zuen Euskal Herriko Unibertsitatean, soziolinguistika matematikoarekin, besteak beste.
Bere ideologia politikoari buruz honakoa zioen. Nik hautua egin nuen, euskaldun eta abertzale izatea. Nik hauta egin nuen gaztetan herri zafratu eta iraindu honen alde. Ezker Abertzalekoa eta ekin eta ondorengo etaren sortzailetako bat izaki hau izan zen bizitza osoan soinean eraman behar izan zuen zama. Merezi zuen onespena lortzea zaildu zuena, kaso. Erbestean 28 herritan bizi izan zen, baina bere azken geltokia Donosti izan zuen. Azken urteetan Txillardegiren aitortza publiko zein ofizialaren alde lan eginda. Adibide gisa, 2008ko korrikan berak jaso behartzuen omenaldia, antolatzaileen hitzetan gorazarre egiteko hainbat arrazoi izanagatik ere, bereziki Euskara Batuaren aldeko lana aitortzeko eta eskertzeko. Edota Euskal Herriko Unibertsitateko Donostia kampuseko erakusketa aretoa eta soziolinguistika klusterraren eskutik Txillardegi hausnarketa saria sortu zela. Hala ere, oraindik Donostiar askok bere izeneko plaza, liburutegi edo kale bat eskatzen dute, eta horrexegatik 2022 bere heriotzaren 10. urteurrena izanik, Donostiako udalaren aitortza ofizialaren urtea izango dela espero dute askok. Hala ere, hori ere ikusteko dugu. Euskararen alde egindako lana izugarria izan da, eta halaxe zioen hizkuntzaren inguruan. Euskarak egiten gaitu euskaldun, euskarak egiten du herri Euskal Herria. Euskal literaturari egindako ekarpena ere ikaragarria izan zen, eta horregatik zeharkako omenaldi modura gaur haren heriotzaren urtemugan izango da ekitaldi berezia. Bioi izeneko Fito Rodriguezen liburuan oinarritutakoa da, eta Jose Azurmendi eta Gabriel Aresti den belaunaldi literarioa omentzeko helburuarekin egingo da, eta bertan noski Txillardegiren irudia ere etengabe izango da, atzean, zeharka. Olatz Beobide eta Oiana Maritorenak Fito Rodriguez berarekin batera egingo dute testuen irakurketa, eta Telmo Trenor eta Pelas izango dira, horri guztiari musika jarriko diotenak. Eta guk, Oiana gurean dugula baliatuta, eskatu diogu aukera zezan gaur arratsaldeko testu bat, gure entzuleekin elkarbanatzeko. Halako privilegioak ditugu zuentzat. Bueno, eta aukeratu dut bai, liburua esan bezala Fito Rodriguezek idatzia da, bai Gabriel Aresti eta Jose Azurmendiri eskenia domenaldi gisa, beraien belaunaldi honi ez, eta bioi izena dut, nik uste izenak euskaraz bere esan nahi du, bioi, baina grekeraz bioi bizitza da. Eta hori ere, liburuan zehar aipatzen da, eta uste dut baduela bere esanahia eta garrantzia. Eta liburuan zehar olerki ezberdinak daude, eta batzuetan bai Txillardegi gehiago aipatzen da, besteren batean Mikel Zabaltzaren kasua ere aipatzen da, torturen inguruko olerkiren bat ere badago, eta nik aukeratu dudana, gaur Txillardegiren urteurrena izani, bere heriotzaren 9. urteurrena, bere haizeaz bestaldetik lanean ateratako testu bat dauka sarrera gisa, 1979an atera zuen liburu hori, eta ondoren Fitok egindako bere olerkitxoa. Eta hoxe irakurriko izuet. Zuri irakurketa goxatzeko Peio Ramirezen Kresa lusaina aukeratu dut, gustako duz. Donostia. Eta muntxo eta untzaen eutzi nituen atzean, han gainean aieteko partean. Eta txantxerrekatik behera jaitsi. Eta Kabiedes eta Errege Jauregiaren arteko bidexkailun busti hartu, eta atzera begiratu nuen. Eta zauskada latz batekin arrosin ninduen bortizki. Eta Errege Jauregiaren etxe, eta etxetxo, eta ukuilu, eta batimendu gorri desberdinak oro, zuaizpearen trinkoan eta beltzean ene aurrean bertan ezabatzen zirelarik, txantxerrekako bidexka ezkutua begiratu nuen azkeneko aldiz. Beltz, mehar, beldurgarri. Eta betirako debekaturik zegokidala konprenitu. Lasala enparantzako lehoia tokiz aldatu zen. Txillardegi enparantza Gaskuña plaza izendatu zuten. Ez dago Donostian Txillardegi ez eta enparantzatarren arrastorik egun. Ez da Arrizbikieta edo Taigara ere. Tokiko izenak izan arren, ez dira gizaki izen gisa inun azaltzen. Baina gizakia ez da ezer. Kosmosaren aurrean bakarrik dago. Hutsik dago. Ez du izenik.
Itsasoa lehenengo itsasoa da, muitza azpikoa. Baina gero, itsasoa da letra handiz. Lakua lehenengo sustongo lakua izan daiteke, baina gero gizakiaren zorion sentimendu bat. Espazioa, irreala, animaliak, paisaiak. Existentziaren kontzepzioa sostengatzen dutena. Haizeaz bestaletik. Mugagabe eta mugatuaren arteko dialektikan borrokan, Donostian, Gabriel Arestik kalea dago. Arestik kalirik etzuela onartuko idatzi bazuen ere. Idazkera narratiboaren apokalipsian bizi gara. Horrelako testu ederrak eta horrelako boz ederrak ere entzuteko aukera izango duzue. Gaur arratsaldeko 7:00 Victoria Eugenia Antzokiko kluba aretoan izango den emanaldi berezi hortan bioi. Honetari gara gu hemen, gaurko emanaldi berezi honek zer izango duen eta zer ez duen izango, baina izango duena izango da literaturatik harago doan eskaintza musikal bat, eta bueno, guzti horri musika jarriko dioten bi lagun baditugu telefonoaren bestaldean, Unai Pelaio edo Pelax eta Telmo Trenor, arratsaldeon. Bueno, ari gara gu hemen, Oianak zerbait azaldu digu, ez, nondik nora, eta testuen irakurketa, lanketa eta bar, baina horri guztiari musika jarri behar diozuezuek, dagoeneko, bueno, elkarrekin ere entzun izan zaituztegu, baina elektronikatik, euskal doinuetatik, nondik joko du, nondik ezkonduko da, sortuko duzen musika hori. Hasi dadila Telmo eta gero Pelax. Bertxotan bezala. Bueno, bai, zugondo esan dezuño, hasiko gara, bueno, oinarri-oinarrizat hartu ditugu, zitok proposatzen zigun zenbait doinu, bertxo doinu, eta, bueno, gero, mandigo, pues hori, elektronika eta ambiente kutsu batzuk, eta gero, guk ere sartu ditugu gure produkzio propio pare bat, baina hori, hortik andoa hildoa pixka bat. Zein izan da erronka Unai? Bai. Bueno, erronka izan da, pixka bat, zito batetea, baina, bai, azkenean jubilatu denetikan, hau, idazle ipurterrea da, eta, bueno, oraingo hontan, Aresti eta Zurmendi oinarri hartuta, nahi izan du, belaunaldi oso bati omenaldia egin, eta erronka hori, denbora ateratzea, guzti hau lantzeko, eta hori, gustora geratzea gure lanarekin. Tenemo, aipatu dugu elektronika, aipatu ditu euskal doinuak, jendearentzat entzun errazak edo ezagunak diren doinu batzuk topatuko ditugu, beraz? Bai. Bueno, pixka moldatu ditugu doinuak, baina funtsean mantentzen dute beraien esentzian ikuste dut. Eta dira, direzne gurbila, protagonismo handia du, laboaren doinuan, laboa, ez dakit oso ondo zekeran, baina laboak abertzen zuen doinu hori, ez dakit, aita semeak ere sartzen dugu, baina, bueno, ez dira bertsio tradizionalak, izango dugu pidezka bertsio moldatu hau direla. Exigentzia maila ere, Pelax, ezarri dute, ze testuak ez dira testu errexak, mamia badago hemen, eta Fito Rodríguezek bioi hontan, bueno, ez dakit, esan duzu, ura asetzea atzela errex izango, eta lana ere eman ozizuen, ez? Zer sortu, nola plazaratu dena? Bai, eman izan dizkigu, gomendio edo bere burutik aparatzen zian gogoeta batzuk, eta horrekin pixka bat aritu gara, bai. Baina, bueno, egia testuak gustora, behin entzuten direla, gustora entzuten dira.
Oiana, dagoeneko entxeatuko zenuten, honen guztiak itxura hartu du, asmatu dute musikariek, zegiro sortzen dira. Orain entzuten ez gaituztera. Orain ez esango hendik ez, egia esan deskubrimendu bat izan da. Nik ez nituen ezautzen, ez pertsonalki eta beraien lana ere gutxi, eta asko gustatu zait. Eta asko gustatzen zait, eta aurrekoan Olatz Beubidere testuak irakurtzen arituko da, Fitorekin batera, eta Olatzek esaten zuna ez dela irakurketa bat guk testuak irakurri, eta musika beste aldetik doan zerbait, ez? Bada zerbait non biak elkarrekin eskutik doazen. Ta nik uste dut horretan asko asmatu dela eta musika gozada bada, bai? Nik esan nien, nik dantzatzeko gogoa dakat. Bai, zerbait sortzeko gogoa eman zidaten, hori esan nien dengoan, bai? Bai, guri ere kontatu digute, Telmo Pelax, nik bi hauekin egingo nuke zerbait, eta zindagizuet nik Oiana ikusi dela dantzatzen eta dantza moldatzen estiro anitzetara, edo zera gozetara, akaso egin mardezu eolako iruko bat? Bueno, gu beti azkaba eta zabalik. Fitori bai esan badin badiogu, ja hortik horrela. Bueno, bikote, gaur arratsaldeko 7 izango da, Oiana, bio izeneko emanaldi hori, omenalditik ere baduen, eta zalantzarik gabe, esparru ezberdinetan murgildu den emanaldi hau, beraz, gonbitea entzuleari esan da bezala, Gabriel Aresi eta Josi Azurmen diren testuetatik edo abiatuta, Fito Rodríguezen lan hori, gonbitea luzatuta, itzordu arratsaleko 7. Hori da, gonbidapenak eskatu egin behar dira, Donostia liburutegiak, ez dut 2000 zuzenean gogoratzen, baina interneten sartuzkero bertan topatuko dute, eta hortxe ongo geha, txaldeko 7, eta nik uste dut ikuskizun politia izango dela, berezia. Hortxe da gonbitea eta Telmo Trenor eta Unai Pelai hori Pelaxi, gure eskerrona, bikote, laiztera itzaki bat edo beste bigarren kafeti pasa barko duzu, ez? Bueno, gonbitaren zai. Botako dizugu gonbitori ofizialki, esker mila bioi. Vale. Eta Pelax eta Telmo Trenorren proiektuen artean, entzuten ari zareten suge hau. Guaz aurrera bigarren kafean. Hartuta emanaren arteko distantzia infinitoa baina zabalagoa bilakatzen denian inoiz imaginatu ezin duenaren atarian sugeak iribilkadu bizkarrez urrean da zaizkite tortzen amodiozkoa itxura zerrezagoa bada idazortzea hartuta emanaren arteko distantzia infinitoa baina zabalagoa bilakatzen denean
kiribikadu bizkarrezurrean da zureak kiribikadu bizkarrezurrean da zureak kiribikadu bizkarrezurrean da Gaurko proposamen bat aurkeztu dizuegu, baina baditugu askoz gehiago hurrengo egunetarako ezpentsa. Segituan, Oiana Maritorenaren eskotik, gure artestenikoen agenda. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Lucy Liu, with my girl Drew, Cameron D and Destiny, Charlie's Angels, come on. Oiana, zer gehiago dugu gaurko eta datozen egunetarako. Ostegunarekin iristen zaizu hemen plan pila, atera agenda, boligrafoa, edo mugikorraren grabagailua martxan jarri eta gero berri den zu. Goiuri prest dao. Ni prest. Ea ba. Begira, jarri dezu abestia ez, dantzatzeko gogoa ematen duen abestietako bat. Eta lehenengo proposamena, badantza ikuskizun bat. Mar. Gaina uste dut aste honetan hemen izan duzuela, Amaia Elizaran, ezta? Okarrezpanago, atzo egon zan. Berak sortutako lana da, eta arratsaleko 7:00 Donostiako Gaztezenan egongo da. Estrenatu zuen, bertan ere, baina berriz ere bueltatu dira, eta dantzari bezala Bera eta Leire Otamendi daude, eta musikan Xavier Zeberio. Eta sinopsiak esaten duena hauxe da. Dena aldatzen da beti, berdin dirudien itsasoari begira zauden bitartean. Nekez nabaritzen omen ditugu aldaketa hoiek, baina hortxe daude, azpitik. Eta nik uste dut ikuskizunak ere baduela horretatik, badu hasiera bat non errepikapena dagoen, berdintasun hori, agian gelditasun hori, eta gero pixkanaka joaten garen sartzen aldaketa horietan, eta oso berezia da jantzia eta bien artean sortzen den atmosfera. Dantza garaikidea daukan lana, eta esan bezala Donostian ikusgai arratsaleko 7:00. Sekretu kontatzea daukat, Oiana. Jakina. Nik nahi nuen zuek ikustea joan, baina sarrerak ditut Amaia ikusteko. Hor kontraprogramazio, onda. No, baina hori hemen bihotzean geratzen. Aizu! Goiuri lasai, ez? Bai. Ja, berriz ere olatu naparri gozegula. Bueno, gurekin gozatuko zenuke, baina ziur nago marrekin ere gozatuko duzula, Bai, aspaldi ikusteko goz eta... Vale, bueno, onartuta. Bueno, ostiraleako biharko beste proposamen batzuk, bai? Bihar kutsidazu bidea Isabel, musikala, badakizue biran dabiltzala, Elgoibarreko herri antzokian egongo da arratsaleko 7:00, eta horrez gain, joan den astean aipatu genuen estreinaldia zutela, Konpromisoa lanarekin, Txalo konpainiak, eta Donostiako antzoki zaharrean egongo dira, bai bihar 15 ostirala, eta larun batean, 16 arratsaleko 7:00. Aipatu genuen, Ramon Agirre, Joseba Paolaza eta Zuaitz Gurutxa daudela aktore bezala, eta komedia dela. Eta horrez gain, beste proposamen bat, biharko, Getxon, arratsaleko 6:00, Getxoko Arte Kultura eta Kongresuen Zentruan ikuskizun hau, Lur. Eta gainera guk gero, bere aktore nagusia edo protagonista izango dugu hemen, Erika Olaizola, eta lana Auxake Produkzioak sortu zuen, Kepa Errasti da gidoilaria, eta Getari Etxegarai zuzendari.
Eta katalogatzen dutenean edo batzuetan, sailkapena egiten da, eta aur jarduera bezala jarrita dago, baina nik uste dut, eta Kepak ere alaxi esaten du, ez da aurrek bakarrik ikusteko lan bat, nik uste dut obra hau oso garrantzitsua dela, eta denok ikusi beharreko obra badela, heldu, gazte, aur, denek. Eta bertan kontatzen da, Aneren historia. Ane da potota daukan mutil bat, eta berak panpintxon badauka lur. Eta berak ez du inongo arazorik, berak onartzen du bera potota duen mutil bat dela, baina atxak dauka arazo nagusia eta onarpen lan horretan, zailtasunak dauzka, eta ikusiko duguna izango da Anek bere aitonarekin egiten duen bidaia bat, oso goxua, eta pixkanaka bidai horrekin ere baita, akaso baldatzen joango da, edo ez, oso lan beharrezkoa da, nik uste dut, denek ikusi beharreko lan bat. Eta larumaterako aipatu dugu Donostian adibidez konpromisoa ikusteko aukera egongo dela, eta horrez gain, Eibarko kolisio antzokian goizeko 12etan edo guerdeko 12etan, 3etan eta 5etan, goazenek. Triplete. Triplete, 12etan, 3etan eta 5etan. Eta ez dakit sarrerak agortu dauden oraingoz. Akaso, ze hauek berehala, danak agortzen ari dira. Denak agortzen dituzte beraz. Bai, hori begiratu inbarko litzateke, eta horrez gain, gorria, aipatu izan dugun lan hau, flamenkoa eta bertsolaritza uztartzen dituena, Igorreko Lasarte Aretoan arratsaldeko 7etan. Baina igandezaleak zareten nontzat, eta astearen amaiera hori estutu eta astelenarekin zubi egin, eta energia flujo ikuetan sinisten ez duzuen oientzako, igandeari egurra, igandean ere badugu zer egin. Bai, hemen bi proposamen beintza baditugu, Porno versus Afrodita, edo I Love Gorka Urbizu, hau bere garaian aipatu genuen, Arrasateko Amaia antzokian egongo da arratsaldeko 7etan, eta horrez gain, Tomirix Oiartzungo udalaretoan ere arratsaldeko 7etan. Tomirix ere esan dugu mendekua bakarrizketa bat Iñaki Fiarrustarena oso lan potente eta indartsua oso bisuala da, eta gai sakona jorratzen duen hau ere. Baipatu dugun bezala segituan izango dugu gurekin, Erika Olaizola. Ezazue galdu bigarren kafean jarraitzen dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Erika Olaizola, Azpeitia, aktore eta sortzailea. Ikastola garaian eskolaz kanpoko ekintzetan antzerkiari etzion inoiz utxe egiten, eta gogo horri jarraiki 2009an bere aktore formakuntzarekin hasi zen. Urteak eman ditu Azpeitiko emakumeen taldean, eta Donostiako taen burutu zituen bere arte dramatiko ikasketak.
2013an hauek amaitu zituenetik, bere prestakuntza lanean jarraitu du ikastaro ezberdinak burutuz. Aulestin arte dramarekin, interpretazioa ingelesez, gorputzaren poetika edota maskara ikastaroak Roger Riborekin. Telebistan, Goen kale telesailan ikusi dugu urtetan eta baita Kale edo Bale saioan ere. Zineman ere, aktore gisa ere aritu da. Roberto Gastonen zuzendaritzapean Los tontos y los estúpidos pelikulan eta Koldo Almando zuzendari zuela Oreina lanean. Sortzaile edo zuzendari gisa, Zuloak laburmetraia burutu zuen 2016an Amankai Gaztainagarekin batera. Erika antzerkigintzan guztiz murgiltua dabil. Ibilbide oparoa izan duelarik dagoeneko. Lotxagabe sinvergüenzas 2011 urtean Baibenekin, Zutani 2012 Hortzaka, Traganarru 2013 Bada teatroa, Euligiro 2014 Kamikaz kolektiboa, Frankoren bilobari gutuna 2016 eta 2017 urteetan arte drama Deja Vu eta Le Petit Theatre Drupain konpainiekin, edota Lur Aleix 2018-19 urteetan Xake produkzioakekin, eta azken urte hauetan Panpina 2019 Kamikaz kolektiboa. Hauetako zenbait lanek sariak jaso dituzte, eta beste hainbat 2014an Amankai Gaztainaga eta Miren Gaztainagarekin batera sortutako Kamikaz kolektiboaren sorkuntza dira. Bertan, zuzendari gisa aritu da Kafka eta Panpina lanetan. Aurreko asteburuan Madrilen egonda Alex Lanarekin, naiz eguraldiagatik emanaldiak bertan bera geratu diren, eta aste honetan bertan Xanti Rodríguez Azpeitiarraren zuzendaritzapean aritu da bere azken laburmetraian. Asteari amaiera emateko, bihar, Lur ikusteko aukera izango dugu Getxon. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Erika Olaizola. Eskerrik asko. Bueno, Erika, lehen galdera nik egiten dut, ez da gero desagertu arazi egiten naute, ez da arazorik. Eta galdera ez da sakonegia, baino badu berea. Tarte honek kafe hutsa izena du, arte eszenikoen, sujetu zareten, oiek zareten ben protagonista, eta galdera sinpla izaten da. Ea kafea gustoko duzuen, ala ez. Nik ez dut hartzen kafeik. Epe! Azken aldian! Hartzen nun, baina etzin horiten, eta... Gazte iritsi zaizu egin bera. Infusio eta pasaritzen, eta hortxe. Ondo da, bala, saia hau estadistikarako besterik ez da, Entrevista gozoa egin dezakegu infusioari ere azukrea botata, ez da barazorik. Bueno, Erika, ongi etorri. Esan bezala, bihar bertan Lurrekin egongo zarete Getxon, eta hortik hasiko gara, konta iguzu pixka bat, zein den Lur, eta nola izan den Aneren pertsonaia sortzea eta prozesu hori guztia. Lur antzezlanien protagonista da Ane, nola bain ere pertsonajie, 7 urte ditu, eta da potota duen mutil bat. Eta holtzan gaude batetiken Anen atxe, dala Kepa Arrasti, Anen aitona, dala Mikel Askurain, eta Anen ama, dala Hilda dagoen, nerea gorritik iton pertsonaie. Eta horren baitan muitzea historiue, egile da, nik hasiratik gidoi eletununetiken Kepa Arrastik idatzitako gidoi dela, asko gustaziten zetzun enfokatzen konfliktue zanik potota duen mutil bat dala, zenbeak ez du hola bizitzen. Konfliktue dao bat izbat, kaso honetan atxek, ez da, atxen figuran, nolabait gizartiekiko, edo jendiek ze esango teun, edo baino umiek ez du bat ere hola bizi. Eta netzako oso ederra izen zan, hasieran, igual pixkat beldur puntu batetiken jaso nun, proposamena, ze justu neon Frankoren bilobari gutuna inberri, baita ere ume bat antzesten egon da, eta oso segidan etorri ziten hau, eta bazeon punto bat, ostras, ez da
bakizue, osea, pentsamentu guai hoiek laguntza izuenak superkapazak izango zala. Ja da, como, eske, ja indet, osea, ja ez dauket gehiago bateko. Baina gero, eraberin hain erakargarri ezan, gidoie eta lantaldie ez nula ez dara zalantzaiken, baina bai, denboran izentzan oso jarraien. Eta gero, hasieratik ikusi nun zala totalmente beste ume bat, beste izaera bat, eta oso jolasetik konektau da, eta da ume bat da eraberien. Eta antzeslas nake hori reflejatzu jolasa eta horako sensibilidade bat baita ere, ezta? Nik uste dut egiten duzuen bidaia hori ez, Aitxonarekin goxotasun batekin egiten da, eta jolas horretatik oso ederra da. Bai, oso lan politia da. Eta esan duzu Frankoren bilobari gutunetik zentozen, pertsonaia horrere potentea izan zenuen, oso ondo landua, umearen egiten zenuen, nola izan zen esperientzia hori bera ere? Ze hor uste dut, ez daki sorkuntza aldetik ere oso lanketa ezberdina egin den baten eta bestean, edo nolako izan da lana? Bai, guztiz ezberdina izan zen, bai sormen prozesu ebea, eta bai dinamika, ez? Lantalde dinamika. Lurren kasuen ja gidoi bat idatzita zeon, keparrastik idatzizuna, eta ja abila ginen hortik, hau da, ja bakuitzei izan deitu ziuen pertsonaje jakin bateako, eta ja abia puntue oso klaru gidoi esan, naiz eta gero astezeanien horren baitaren laniten beti dao, eta hortan kepa da txapo, osea, emateula malgutasun dana baitare, bakendu, jarri, gehitu, osea, baino ja gidoi bat zeon, eta Frankon kasu netzan nola izen, bai zeon gai potolaia mai gainintzeon, baino besteana sortzeko zeon, eurun hasi ginen, nolabait 0 punto batetik, etzeon ez dara pertsonajeik ezerrez, eta dana juntzan sortzen 0tik. Zuk lehen ere esan diguzu, zu sortzaia zara. A ber, eske, egi esan ni, bai, asko kostatzait gero, igual, nire burire zer naizen, ez? Batzutan ez zergatik jarri behar dira, ez? Hori ere hor dago. Mugau iteula baitare, ez? Sentitzet batzutan, baina egia sormena hitzakin, behakin bai sentu izan dutela txikitatiken konexio oso handi bat. Horratik esate, sortzaia edo, ez? Bai sentitzet, sormenak beti akompaina hau izen naula, beti ukizen dutela iniziatiba propio bat baitare iteko, bai bakarrik, bai binaka, bai formatu txikien, bai eta azken 3 gauzakin, motor hori bai sentu izan dut. Horratiken, eta uste nire ibilbidien oso klaru daola, bain detela lana kanpotik datorrena batetik, eta baitare oso gustua eta oso eskertuta jasotzetena, baina bestaldetiken asko izan dela barrutik kanpoa, ez? Horratiken, bai, sortzaile edo, bai. Bai. Aurreko astean, izakitin gozu galdetu nahi du diozun hau, aurreko astean gonbidatu bat izan genuen hemen, eta beti eskatzen diogu urrengo gonbidatuarentzat galderatxo bat uztea. Tokatuko zaizu zuri ere. Hori da. Astean zehar nik idatziko dizut mezutxo bat eta eskatuko dizut urrengo gonbidatuarentzat. Eta jakingo duzun norden urrengo gonbidatua. Alegia, galdera helarazi digun pertsonak ere, bazekien galdera norentzat ari zen egiten. Hori da. Osa, margenak. Zestela nire alderdi kontroladore antolakuntza, gehatzea, hori, sortzaileak badu autofiskalizatzaile bat orduan. Zensuradore, bai. Uste dut galdera egin behar dizun honek zensurarik gabe egiten dituela gauzak, eta hause bota dizu. Kaixo, Erika. Bueno, askotan galdetuko zizuela pentsatzet, zen nahiago ezun zuzentza edo antzestea, ez da? Mila aldiz erantzungo zenion galdera honi. Beni galdetuko nizuke, zuzentzen nahi zenen, inbirik pasatzea da, aurrean dezun aktoriai behira, pentsatzen bai, ez tegenik pasako nuke igual. Iker. Bueno, hau ez du iniz joku bezala planteatu, ez da asmatu behar. Batzutan, galdera egiten duenak berak esaten du, kaixo Erika, bueno, Iker galartzen naiz. Baina Ikerrek ez du bota eta hor utzi du, baina egia da bai, baduela izketan ura norden jakiteko erraztasun puntu da. Ondo onda, porque beak erantzun indu. Bai. Nik bai. Nik bai. Hor ba, autozensurari gabe. Vale, Klauna, aipatu genuen hori ere. Claro, egile da. Ja, eske, bai. Eta nahi hor kostaite zait. Begira. Adibidez, claro. Klaunek eskatzen terreno hortan, claro. Baina, bueno.
Bai, jarraitu dezakezu, bai, hemen. Bai. Ez, bitu, justu Iker ezautu nu, baita ere Xanti Rodriguezen beste laburmetrai baten, iaz, ontxo urte bete grabau genuen elkarrekin, eta beha zan aktore eta ni aktore zuzendari laburmetrai hortan. Ez dakit igual hortik jondin beretikuek. Claro, egia ni, aktore sentitzen naiz gehiago, hori hola da, txikitatik, baina horrek ez duzen nahi, itxita zaudenik beste esperientzi batzuta, zeni kanpo begiradan nahonien, ze igual zuzendari eta bai sentitzetola, buru ez dut zuzendari sentitzen, ez naiz eta rol horire eukizen eta, baina badaola kanpo begirada mateu pixkadara como más. Zerrian, osea, que igual gero lan igual aitezula, baina eraiz zuzendari, baina bai. Eta egia, normalea beti oholtzan edo kamera horrien hori zendan ere terreno habitat natural hori, baina toka zaiteniene kanpo behiradan eotien nik asko disfrutatzetor. Eta justu laburmetrai hontan adibide bezala hartutan netzako zan gozada bat, porque ardura bernitzen bakarriken, aktoriek pantaiatik ikusi eta zuzentzen. Zila Mankai Gaztainaga, Iker eta ume bat. Eta oso gozagarri da. Eta momentu hortan, ez de sentitzen hor bestaldien eoteko gogori edo. Bai, porque da como, ez dakit, bihaiekin zaude jokuen, baino beste leku batetik, eta asti hor zuzentzen oso modu gaina igual, diferenti antzerkien edo zinien kasun, baina txikitasun hortan, gestu bakoitz eta juti bihaiekin batea hori sortzen, netzako komponente bat gehiago, ez? Pero egia, antzerkien dare askotan, bai egia kanpuntza duela errexo mateura barrun gertatzeanak, eta beti daula como, nik nola ingo nuke edo, ez? Bada olako zerbait, baino ez, osea, non lekue gustoko dut. Iker Galartza ipatu dugu, izan duzu inoiz, Ikerrek kontatu dugu beste zerbait eta ez dugu osundu ulertu, arekin beste proiekturen bat bromartean edo eskuartean? Zer? Ikerrekin izan dezu inoiz, olako proiekturik eskuartean, inoiz egin behar dugu hau edo beste biok elkarrekin? Akaso ez, broma bat etortzen zaitan, baina ez dakit, izan daiteke, ez dara hankizartu, ez da. Osea, ze informazio daukezu. Nik pistaren mango izut, autozensuratu egin dugu. Bai. Ez genulako oso garbi ikusten. A ber, baina ez da inklarure proposamena, Bai, bili genuen, osea, a ber, zer. Zei bilizten duten? Ez, osea, porque igual hankizartzen, porque igual para nada, porque beak zestantzun. Claro, a ver. Ez da gita un mikrotik anbostote genuken negoziatu beharko, Aso kanpotak ego. Musika igo. Erantzungo batez. Ezkin eratre ditzen, baina mikroak istiak horrelako gauza konpontzen ditu. Hain geratu gara... Zur eta lur, esan dugu, hau bada espada ez dugu horrelaxe esango. Baina, tira, bazen hor bigarren galdera bat Iker Galartzarena jarriko dugu. Bai. Pentsatzen ez tekin nik pasako nuke. Inbidiana. Eta bestetik, noiz inbehar deu elkarrekin pelikula erotiko bat. Bueno, eta zein gozen duke, zuzendu edo antzestu. Erantzutik da? Ez, zea, honea etorria atxalde pasa. Zola musiki gio esan dugu igual pasa. Hemen ez da hotxanda pasa. Bueno, gauza, zuko lakeina gorak egite balin bazu, nik musika jokoet, eta hortxegatuko. Bueno, aipatu du hemen epaitegi baten zaudela. Epaitegitan galderak erantzunin behar dira. Bai, eta egi osua gaina. Bai, atzo Mikel Urdangarin izea dibana, ez bionbo esan nahi nuenik, eta gero saio bukatuta goiurik zuzendu zidan, esan, bai, dislexia pixkat. Baina bai, badugu hemen metakrilatozko bionbo moduko bat, edo banatzaile bat, eta hor bestaldean dozko gonbidatuak, eta bada pixkat epaitegi baten aurrean egotea, ez? Bada. Epaitegiak galderak egin dizkizu, zuk zin egin duzu gure Euskararen hiztegiaren gainean, egia bakarrik esango zenuela. Beraz, erantzuni marko zu galdera bire. Claro, egia hau indala urte bete itzen genuen.
Eta gehiago ez gai iritsi hau desarrollatzea ez da, ere? Osea, hor gera zan, ordu. Ze interesgarri. Da, punto bat, en plan, bitu ze ondo, osea, urte bete geruo, mugimendu bat aktibadu, ez? Bueno, osea, ordu nik proposatzeiot, zirku bat. Ole! Nio, zirku erotikoa? Adibidez. Beak ze planteatu, esan du, zeizengo zan antzerki, okerrezpana, olako zerbait esan. Ez ea zuzendari edo aktore izango zineteke. Eta noiz. Eta noiz. Baina ez du esan, asmatzera naiz orduan, ze imaginazio. Osea, ez du esan, rollo, antzerki izango litzeke edo labur... Ez pelikula esan du berak, ez? Pelikula erotiko bat, eta galderak zian. Gero galdera zuzendu edo antzestu esan duela. Osea, bitu jan ere fantasia naiz. Aske utzi, bai. Aske, bitu hori zirku bat ingo nuke, zatik, ez zuzeneko bat. Lehen euskarazko zirku erotikoa. Zirku erotikoa. Zuzeneko bat, osea, gaina garai hauetan hori berdeu, ez? Kontaktu zuzena, gertutasune, erotika... Mira, bani justo lengo gunean lagun batekin karpa horren barruen zerbait interesantik gertaitekela. Asko gustatzen ari zaigu, hau. Gauza, guk irratxaio, bigarren kafea lehen euskal zirku erotikotik egingo dugu. Eta hori bainik zuzen dingot. Waiting for you to come on home. Ba, Iker Galartza ona, erantzun beharreko, Like the desert. Bueno, eta nik aukera ez dut izan oraindik ikusteko, eta hortxe daukat fitxatu bat aia noiz daukadan Panpina. Nik nahiko nuke pixkat ere hitz egitea Panpinaren inguruan, nola sortu zen proiektu hau, zer den eta zer ikusi dezakegun bertan. Bau da, denboran desorientauta nago, 2019, hori da, 2019. COVID aurretik. Claro, ez gehiago dugu gehiago batin, orduan dago, ondikene... Bai, azken urtea da pixkat, bai, nago pixkat, hori da. 2019ko urrian estrenautako obra bat, hori da. Bai, oso aspalditik neon Panpina hitzakin, 2014 edo, eta esaten, hitzonek, bazion zerbait, badauke zerbait, ez? Hor saiakera bat inon, etzan posible izan, da ero 2019 izan zen Astruek alineazien urte hori, non sormen beka bat atea zan azpeitin, espazio berri bat dinamo deitzan airik izan, eta ja geratzen zila azken egunek aurkezteko sormen beka, aurkeztu ingo naiz, da hola botanun, eta esan ziguen baietz, bueno, esan ziguen pluralin hitzaitet, porque lagun batek ni bezalako prozesu antzeko bat bizi zendulako, eta hori izango zen uztaila, eta urrian estrena genuen, tartien udarakin. Osea, izen zan dana baietzaman, eta hogei, ota bost egurin atea genuen antzeslana, eta urriako 31an, azpetiko topaketatan estrenuen data mantziguen, eta dana kuadrazun oso azkar eta oso... Oxe, sorben beka jaso eta ja estreno data batekin. Bai. Eta zer da Panpina? Jo, haitu da, punto batzetan kostaite zait, esplikatzie, ze neure antzeslana inala da, como, deskubritzen zuezela baitare, ze signifikau bezala dun. Ze igual egia, zaudeni sorben prozesuen, eta boste egurin da, hain azkar, botatzezun material bat, eta, gero, inez, zuez baitare zure, como, claro, osea, deskubritzen bezala lan, ez da nik hola bizidet. Eta horren, Panpina, bueno, Panpinan pertsonaje principala da Erika Roibos, infusillo bezala. Izeko nitzeke. Esan dut? Ez esan berraltzen. Pentsatzen ari nintzen baino, etorri ez da nahiko azkarra izan. Eta nolabait behar aurkeztea aktore ospetsu bat bezala, ez? Eta publikue da hor, beak nahi dulako, eta, bueno, badu, da, olako nire alterrego bat, eta badu tonu bat, nolabait permititzeana, askatasun guztiekin, nahi du bezala komunikatzen, ez da? Eta bai da, une oro, erakustea Panpinan publikoekin harreman zuzen bat, eta gero badao, itzalan presentzi bat ere, ez? Itzala berdin egue izango litzekena, eta da olako maitasune iteko gogo bat itzal horrekin. Ze, egile da, zira-ziratik esaldile zala haz el amor con tu sombra, horrek inspiratzen zin, orduan, itzal bezala egue,
eta nik uste oso lotuta daola baitare panpina eta aktore izeti behar, ez? Hori nik uste panpina antzeslanin oro kapa hoiekin jolazte deula pertsona, personaje, aktore, publikun beharra, zertako, karga hori izan daitekela baitare, ez da? Berdezula hortik jaso, baino eraberin gestionable bai. Jasotzen dezun hori, ez? Nola kudeatu, eta bai. Eta zure imagena publiko aurrien, eta bueno, pixkat, materiala hori da, ez? Baitero emakume bezala baitare, bueno, nire kompleju, nire inseguriadik, nire auskortasune. Biluztu zinela esan dezakegu, ez? Bai, totala, bai, esan ziren oso gertu da honi gandik eraberien. Orduan materiala da oso propilu, ez? Ba hori, nire hausnarketa pertsonalak, nire, bueno. Eta hor uste dut, kanpo begirada bat izan zenuela, ez da? Oier ginen egon zan zurekin? Bai, hori da, bai. Zer nik hasieratik argi ikusten nun bakarrik nahi nula holtzan, egon? Baina horren prozesu ez nula bakarrik nahi, kolektiboen nahi nula izen, hor batetik oier gilean, eta leiraren azbaitare, piskat hitza eta irudia, hola sentiu dut, eta hola ziginen irurok. Goiurik letra guzti dakizki munduko abeslari guztiena, baina uste dut hau ez dakiela. Jakina da denborak guztia zen da. Eta batean kokatu dugu olatuaren aparrean, habilidade daukan. Surflari izan bazine munduko txapeldun. Oianak panpinei buruz galdetu nahi zizun, eta nik kamikaz kolektibari buruz, ze 2014an elkartu zinaten 3 sortzaile Miren Gazaiaga, Amankai Gazaiaga eta zu, kontatuko dugu pixka bat, eta zer egiten duzuten eta zein dan zuen helburua. Bai, 2014an elkartu ginen, gaina oso modu, nik Miren ezautzen hon, garai hartan, Goenkalen ezautu ginen, da oso harreman honain genuen, eta geunden elkarrekin zerbait iteko gogo baten. Eta ero, Uxu Alberdin bitartez, Miren ni iritsi zitzaion Amankai, Madridetik etorri berri zala, eta onda iguala euki genezakela, eta olako elkartze bat ontzan 3 hartin, eta Uxu Alberdin Euligiro liburua izen zen, nola aitzaki bat baitare elkartzen hasteko. Izen zara gure lehen, elkarrekin indako lehengo, kamikaz kolektibo esortzeko aitzakile. Eta egia Euligiron kasuen, gero emaitza etzan hainbeste zabaldu, eta etzan izen, baina egia da prozesu ebea oso aberatsa izen zala, ze egia askotan elkartze ginela ensaiatzeko, eta ote ginela guta zitzeiten, ez? Asko hori da. Guri ere mengertatzen zaigu, hori da. Mundua konpondu nahien. Total. Eta gaia iruroke oso momentu pertsonal, moitu baten geunden, eta orduan, izen zan, kasik hori. Osea, Euligiron rekuerdo nik gehiago emanaldiek edo ingen un pieza baino hori da atzeko dana, zala, elkarrez hautzen nola ziginen, elkarrekin konpartiu genuen dana, eta lehenengo koski eta lehenengo pausue hori zen, zan gero Euligirokin ingenitun emanaldi bat obeste, baino oso azetuta sentitze ginen ulertu genuen zertako izen zan baita Euligiro, ez? Elkartzeko. Eta hor jarraitzen duzue? Hori da, eta baita ere gure deskubritzen guez zer dan kamikaz kolektiboa, ez? Ze hasieran badao, venga, 3 eta inberdeu, eta produktibidade batetik, ez? Igual inertzi zeltzezu, eta gero da, igual, ez. Eta orduan deskubritzen nola da gure espazio hori, eta hor gabiltz, eta nik uste oso oreka politin gaudela, ze bakuitzek bere ibilbide propio dakeu, eta hor askatasun totala emateio, batak bestiei, ez galako konprometitzen elkarrekin inberdeula. Eta eraberien, dagolako gure etxi, ez? Bari panpina, kamikaz kolektiboa da, behek matriuskakin daude, korto bat zulo deitzana lehen aipadezuna indeu. Osa, norabait danak kamikazen aterrizatzeu. Baina hori, ontsa banaka, binaka, bakutzek sentitzen bezala, eta zaintza askokin, eta etzak hori lujo bat, da. Eta gila, emakume bezala, azkenien, sortzen materialare pixkat, ez da bandera bat egin, porque hori ez? Baina, badi guriek, ez? Guriek.
Ointxe aipatu duzu zulo. Eta uste dut zulo sortu zala edo miren eta ez, Amankai eta zure arteko kafetxo batetik, aste nagusiko kafetxo batetik. Kafea edo infusioa? Ez dakit, Garai hartan ez dakit. Nene kuriosa egin zait, esan dunean nire alterregoak roibos zuen abizena, zure alterregoak kafe hartu barko luke kaso. Baina, akaso garai hortan, bai zan, infusioa zure alterregoaren zaugarri bat. Ez dauket fetxa bat. Osa, noiz utzi nun. Nik uste lehen jendik inertzi zartzezula lehen. Kafia. Hartu hartzalako da. Bai, nire inertziaren zain nago. Ara ja infusio kasi ziren da pixkat, eta aukerak falta ditugu danien. Hori begia da, eta infusion inguruen sofistikazio bat edatu zen, eta batean bat zenen infusio karta bat, eta zapore oso konkretuak, eta ni oso kafezalean ez, infusio zalea ere bana. Ikusi da, bai. Jengibre infusioa ekarri behar dugu bigarren gertera. Bai. Ginger fana beha. Konta iguzu orduan, zulo. Bai, hori zentzan, iruro geunden, baina miren ja ziratik desbinkula hau bintzan. Ba, hola da, batzuk sentitzen zu hor, eta Amankai eta egiak geundela hor, terraza baten geunden buru handiz eta erraldoiz ingura hau zezien festak, eta horri zentzan, imaginatzen zuezela kaletik, eskutik helduta, zure bikote bezala, baina buru handi batekin, baina dana superkotidianu eta normala. Eta ontzan zerbait irudi hortan, a ber, eta eskero titatea genuen. Titatea genuen, jarri ginen, idatzi genuen, eta grabau genuen. Eta hori ikusgai da hor. Hor ikus dezakete, ez? Zule ikusten ari da irudi batzuk, bai. Bai, eta dana da, buru handien mundu bat. Eta isiltasunez jositako kontakizun bada. Hori da. Unibertsala. Kontatuko izet sekretu bat? Kontatu. Nere, ez diot ezerri beldur, hola orokorren, ez dakit, sugeak edo armak edo iluntasuna, baina burua hundik. Burua hundi fobikoa zara. Burua hundi fobikoa naiz. Eta kalen, eta umek korrika ikusten ditutenen, naiz da festak ez izan, umek korrika olin badaude, bekte bidatzet bazpare, igual buru hundi badator. Bai, eske hor uste trama hundia hola. Nik ere badaukat, bai, pixka bat. Bada, eske, a ber, karo, jotzen ibiltzen ziren atzetik. Karo. Bai. Eta espresibidaderik gabe korpegi batek, edo espresibidade finko korpegi batek maskarak sortzen du interpretazio libreko esparru infinito bat horreta. Bai, nahi ere batzutan, ostras, emateit, pixka. Nik bai, ordu nien nahi zentzan, gidoi bat idatzi, neu aktore jarri, oeko estena bat jarri, buru handi batekin, da ja, terapia txoke. Listo. Zuge festa batean murgildu zuten aracnofobia. Aizu, igual olako zerbatik marko dugu, Ba, kaso, eta gainditu zenun pixka bat. Egile da, porque Amankaire terrorizauta da. Osea, arek... Osea, pixket traumik, ba ekenula sentsazio hori, baina gio hasi ginela buru handian, bestera bate ikusten baita ere, edertasun hortatik, o esaten, ostras, osea... Egotzan sanazio bat. Ba, inberde boian, Streaming bitartze ikusten gaituenak ikusiko du momentu hontan protagonista buru handi bat musukatzen, eta arekin dantzan. Begira. Terapia txokea muturrera eman da. Gaueko estena bada. Muturrera inoiz ezin ziteken obesan, baina. Autotxalo egin dut arkatu. Bueno, eta orain, aritu zara Xanti Rodriguezekin Pasaia film laburra egiten. Kontatu zakezu zerbait? Edo sekretutxoa da. Bai, ez dakit ondik ere bakizu gauza hauek nola izeteien. Bai, babitugu Xantikin olako elkarlan baten bezala gabiltze. Beak bere lantalde bat badauke osauta, gu iaz aurreko laburmetraen sartu ginen, eta beak bai kontatzola baitera Amankai eta Bilokin, ez? Eta aurreko urtien ni zenitzen aktore zuzendari, eta oingo errolak alda ditugu, eta Amankai aktore zuzendari, eta nik pertsonajetxo bat eukiet. Eta egia, Xanti... Oso interesanti da, Xanti Rodriguez egitu lana, osea, que... Zuke hoiana... Bai, nik ere zautzet, nik ere lan indet berarekin, bai. Osea, que benetan komendatziot jendi baitare, xantxeatzeko, beak planteatzen mundue, fantasia mundu hori, izaki, eske kriston lan aitebe, eta behaiek itebe dana, eta bere kortuek, evidentemente, zeilu hori daukebe, orduan, oingontane, bada plano real bat, baina gero beti
horako submundo bat edo beste plano bat, non dauden pues, izakidanak eta horako fantasiazko, ez, mundu dana. Eta nik uste gaina daukala xantik lan egiteko modu bat, ez? Dauka oso garbi nahi duena dena, dauka perfekzionismo, da pasada bat nola egiten duen lan. Niko goratzen dut, emantziatenean liburutxoa planoka, izugarria irututzen, sekula enun olak hori jaso, ez laburmetrai bat egin uniberarekin, eta ez dakitze kalidade, lan iteko kalidade bat irututzen izugarria. Eta gero oso lan politiak egiten ditu, mundu hori, ez, nola irudikatzen duen, eta, bai, interesantia da. Bai. Aipatu dituzu hainbat film labur, baina film luzeetan eraritu zara, eta gainera saiontan asko oso gustoko dugun. Oso almando zalea gara. Eta orain filmen ere ikusi zintugun, nolako izan zen Koldorekin lan egitea, ze pelikula horrek badu ere, ikusi dugun film laburrak badu akaso kanonetatik ies egiteko joera bat, eta orainak ere badu akaso hainoikoak ez zaizkigun Euskal Zinemaren kanonetatik urrundu eta beste kanon edo beste referentzia batzuk hartzeko joera, ez? Nolako izan zen lan hori? Etza bizetzak kriston erregalu, Porque horren egon, Franco bukau herri. Tipiko, itezula, zure bizien lan asko eta ematezula pila bat eta de repente krisi baten sartze zela, ja da, como nor naiz ni gehiago zerrin. Osea, neon, fase hortan. Eta hau etorri ziten, ikusi zutelako emanaldi bat, Frankona, eta hortiken, osea, zuzenien iritsi ziten zerbait izen zan, orduan, da baitare zehondo antzerkitikene, zinea salto horitie, baitare gertura dielako ikustea, ez? Eta izen zan, pertsonaje txiki bat, baina nire rekuerduen daket, hasiratik behaiek oso parte egin duela lantaldiena, zaintza pila bat egontzala, eta Koldokine harreman zuzen hori oso gertuko izen zala hasiratik, oso eskuzabala baitare beha, eta hori, irakurketan, proposamenak nola jasotze zitun, eta letzak hori oso eskuzabala da, ze batzutan, igual gehiago kosta daiteke, ez, norbeak indun gidoi hortan, batzuk eskue sartzi orduan, oso elkarrekin junginen sortzen pertsonajie, eta netzako oso esperientzi ederra egia esan. Eta ezautzi baitare Koldo, eta txintxua, eta hauen laniteko era baitare. Ez dakit momentu honetan ere irakasle zabiltzan, Erika, baino urtetan ere aritu zara antzerki irakasle, zer eskaintzen diezu ikaslei, ze adineko ikasleak izaten dituzu normalian, edo nolakoa da prozesu hori, zuretzat. Lehen ere asko gustatu zait, aipatu ez behin baino gehiagotan, zaintzaren kontua. Oso garrantzia ematen diozula taldean, eta pentsatzen dut ikasleekin ere, seguraskizuk ere hori emango duzula, baina nola? Bai, urte desentetan umiekin egon naiz, baitare, aurten ja ez, olako estopo bat iteko gogo esentuetelako, eta urte hau eraberin ze hau nahi zen da ez, motibo hon bat baitare igual ordenatzeko pixkat. Horreaino, 3 puntu. Eta helduekin banauk 2 urte deban ematitut klasiek, eta helduen aian netzako bada askoz gozagarri jodan zerbait, benetan behaiekin jazu ez, lan batiten edo bilbide etxo batiten. Eta, nire ikasten nahi naiz, ez, azkenien, gero beste klase batzukean eta hemen eman ditut, eta talde bakoitzekin sentiu ezakezuna, nire igual ere inseguridade eta danak ikuten naiz, ez, baina betire saiatzezea baitare zaintza bat, edo entzute bat, edo humildade bat agertzi ez, edo ez dakit. Baina, helduekin adiez asko disfrutatzet, behaiekin jutie hori sortzen, bai. Eta orain eskuartean badaukazu horrela beste proiekturik, bihar esan dugu Lurrekin Getxo neongo zaretela, orain txela burmetraia egin duzu Xantirekin, beste zerbait hor eskuartean konta daitekena, Panpinarekin? Emanaldi batzuk badaude, mugimentutxo bat aida izeten, eta ia baitare nola jarraitzeu, liburu ere atea da, hor ja ez dauken lanik, baina nola bait lanak segitzeko modu bate bada. Eta gero, egia esan, 2008an aurrin pixkan nao, como hoja en blanco. Osea,
ez dakit, atzerin pertsonalkire oso kainerue izen da netzate, ez? Iazko urte hau, eta horreke, struktura asko desegin ditu, nago, como beste punto baten, lanea beira bai baino, bada zerbait olago krisi bat, baita ez, bizien momentu batzutan oteien galdera momentu hori, eta orduan, enaiz hain sentitzen aktibatzeko urte hau nahet, lotzea gauzak, ez? Igual bestetan hortako joera gehiago izan dut. Horren aurten da, baditut, nire baitan gauza batzuk, amankaikin hain nahiz zertan, baina ez dakit benetan ze forma hartuko. Horren pixka dana hola, konfiatzen bizitzan eta ez heltzen. Ustot harik eta hortan hola. Konturatzerako agurtzeko ordu ere iristen ari zaigu, beraz eskerrak amorgo dizkiogu gure gonbidatuari, eta beti egiten duguna, bigarren kafean, oraingoz ari gara bigarren kafera gonbidatzen. Bigarren atzera etortzen zaretenean aldatuko dugu eta eskainiko dugu hirugarrena, edo lehenengo infusioa, edo... Baina kafe kontzeptuala. Kafe kontzeptuala eskainiko dizugu nahi duzunerako. Eta gaurko saioa, Eneritz Furiaken emadan diskaren izen hori duen kantuarekin abiatu badugu, arekin agurtuko dugu Atretzo izeneko bere aurreko laneko kantu honekin, baina oso hitzetatik abiatu gara eta oso literarioki, eta diska horren aurrerapen kantu hori entzun badugu ere letrari errepasotxo bat eman nioki agurtu horretik zehalaxe dio, emadan, pilula batean, atzerrian nire baitan sartu dun eta medizinak senda aldezake ezetza, gaixo dun plurala, ni ez naun bakarra, fabrikazio sistematikat, zentzu, zer dun? Eneritz Furiakekin agurtuko dugu gaurko bigarren kafea, eta esan da bezala, esker gozoen emanda eta zintzoen erika hola izolari gaur gurera horbildu delako. Oian, azu datorren ostegunen ikusiko zaitugu. Eta zu bihar ikusiko dugu elkar, entzuleak ere nahi balin badu, bihar arratsaleko 4:00 aurrera, Naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean ikusiko dugu, eta entzungo dugu elkar. Izan ondo, ero arte. Akordirau, ezin dut eretxi, eneitzala ebakindu atarmanaren antzera duetxi, onartu duen esiak ez duela sendatzen, ez dela gaitza realik. Ikatzizko zean honetan, ikatzizko zean honetan, ikatzizko zean honetan. Xingola beltzak begien azpian doluz. Keep calm and bigarren kafea.